Bueno, elikagaiakin bezala, ez da, nik uste dut bertakotasuna ikusten ari gelala ze garrantzitsua izan da, eta berriro pandemiara joango naiz. Gaixotasuna puri-purian zegoenean, hainbat gai behar genituen, maskarilak hasi, respiradoreak, gel hidroalkoholikoa, eta konturatu ginen gertu ez genuzkala eta urruti zeudela, eta gerturatze horrek ze garrantzia zuen. Elikagaiekin esan dugu, horrelako gaiekin baita ere, mikrotxipakin baita ere ikusten ari gera, beraz, nolabait, euneko ezingo dugu bertan euki, baina gertutasunak ze garrantzia duen, eta energiaren kasuan ere bai, ze une honetan ikusten dugu gasarekiko menpekotasuna handia dugula, eta gas hori urruti dagoela. Bueno, agian pasa gaitezke gasetikan energia berriztagarrietara, baina energia berriztagarriak urruti baldin badaude, berdin-berdinengo gea, beste baten menpe. Orduan, egin dezagun etxekoaren alde baita ere. Euneko eunean ez, baina minimo batzuk etxean hornitu behar ditugu, etxean garatu behar ditugu, eta etxean sortu behar dugu energia baita ere. Bueno, nik uste dut bere garaian egin direla transizio asko, eta momentu batean gogoratuko gera aspaldiko krisia izan zala petroliarena, eta orduan ikusi genuen petrolioa eta ikatzaren menpeko ezin ginela izan, eta nolabait baita ere erregai fosilak askotzere kutsadura txikiagoa izan zitekeena gasaren alde egin behar genula. Eta horre egintzan gasaren aldeko apostua, eta aldi berean egintzan baita ere berriztagarrien aldeko apostua. Hasi ziren parke eolikoak esartzen, eta gure industria aurrera joan zan baita ere zentzu horretan. Orain zer tokatzen zaigu, urrengo transizioa da gasetikan berriztagarrietara, eta beti eraginkortasun energetikoa nolabait hor azpian edo gainean, nahi dugun bezala eukita. Baina nik uste tokatzen dela momentuan momentukoa, eta orain berriztagarriak bertan garatzea baita ere garrantzitsua izango da.